Kaixo, egunon guztioi, ongi etorri enpresarian webgune honetara. David Martínez naiz, Bai Euskari Elkarteko teknikaria, eta dakizuen bezala, enpresarian proiektua Bai Euskari Elkarteak kudeatzen duen egitasmoa da. Gaurkoan, Zubigune Fundazioaren egoitzan gaude, Usurbilen, eta gurekin Eider de la Cruz eta Ander Perales izango ditugu. Gaurko gaia da prestakuntza iraunkorra, eta horri buruz arituko dira. Ze garrantzia dauken prestakuntza mota honek, zer nolako onurak dauzken, eta baita ere azalduko digute zer da Zubigune Fundazioa, zertan ari dira, eta, guzti hau dakizuen bezala 15 minutuko tartean, eta, azalpenak eta bukatzen direnean, galderak egiteko aukera izango dezue, eta, animatzen zaituztet galdera egitea, beti bezala, eta, interaktuatzen, eta bertzen guzti joan saio hau. Animo! Kaixo egunon, Davidek esan du bezala Ander eta Eider Zubigune Fundazioko langileetako batzuk. Eta gaurko egunean jorratu beharreko gaia prestakuntza iraunkorra da, zertarako prestakuntza iraunkorra. Orduan, sarrera bezala, horren gaur egungo gizarte eta lan mundu honetan aldaketa ugari ematen ari dira. Aldaketa guzti hauek direla eta prestakuntza iraunkorra ikusten dugu bere biziko garrantzia duela. Digitalizazioa, robotika, teknologia, guzti honek aldaketa batzuk erakartzen ditu eta lan mundua lan dinamikoan bihurtu dute. Honen arira, dinamika eta lan aldaketa guzti hauek etengabeko formakuntza bat eskatzen dute. Honen arira, langilegoari edo prestakuntza berezi batzuk eskatzen zaizkio, malgutasun bat, jarrera berezia, eta honek ere etengabeko hobekuntza eta formakuntza bat eskatzen dugu guzti hori. Etengabeko formakuntza honen onurak asko dira, baina batzuk aipatzeatikan, dazkagunak izan daitezke hazkunde pertsonala, norberaren lanbidearen formakuntzaren hobekuntza, etengabeko erronka horiek garaitzea, edota sektore bakoitzean dauden hobekuntza horietan ezagutzak handitzea baita ere. Beraz, bizitza osoan egin dezakegun hobekuntza hori beti jarraitzen dugu denak, edo eramaten gaitu ikastan ezberdinak egiten jarraitzea, kontutan izan gabe, adina edo norberaren egoera pertsonalak zeintzu diren. Beraz, bizitza osoan zehar egiten diren ikaskuntzak oso garrantzitsuak dira, eta honek eramaten gaitu hiritar aktibo batzuk izatera. Honen arira, Zubigune Fundazioak eta egoera guzti honetan bertan dagoenez, saiatzen dena da inguruko pertsonei eta enpresei egoera honen aldaketetara pixkat egokitzea. Eta hortarako Anderrek aurkeztuko dizue Zubigune Fundazioa. Oso ondo, Eider. Zer da Zubigune, hitz gutxitan aipatzeko pixkat testu inguruziaz baten sortzen den enpresa da. Zubigune Fundazioa da irabazi asmorik gabeko erakunde pribatua da, eta sortzen da Usurbilgo Lanbide Eskolaren eskutik. 2011an sortu ginen, eta garai hartan egindako analisi baten ondorioz, aztertzen da, ikusten da, inguruko enpresek behar teknologiko batzuk dituztela, baina inguruan dituzten zentro teknologikoak agian ezin dituztela ondo asebete. Zergatik, inguruko enpresak txikiak edo ertainak dira, eta behar teknologikoetara edo teknologi berrioetara batzutan ezin dira iritsi, eta orduan Usurbilgo Lanbide Eskolak pixkat enpresa horietara gerturatzeko erraminta bat sortzen du inguruko enpresen laguntzarekin, eta horregatik sortzen da Zubigune Fundazioa. Zubigune Fundazioa ditu bi ardatz nagusi, bat da esan bezala nola eraman teknologia berriak inguruko enpresa txikietara, eta bestetik nolabait esatearren zaintza teknologiko moduko bat egitea, alegia
identifikatzea azkeneko berrikuntzak zeintzuk diren eta berrikuntza horiek eskaini inguruko enpresei. Ikastaroen bitartez edo formakuntza espezifikoen bitartez. Zer motatako ikastaroak edo formakuntzak eman ditzakegu teknologia horiek zabaltzeko? Usurbilgo Lanbideen eskolatik eskutik guazenez, eskola honek bere esperientzia 5 famili profesionaletan. 5 famili horiek dira fabrikazio mekanikoa, elektrizitate elektronika, enpresen kudeaketa eta administrazioa, energia eta ura, eta azkenik instalakuntzak eta mantenimendua. Orduan, esperientzia hori aprobetxatuz, Zubi lana egiten du eskola, enpresa eta zentru teknologikoen artean, eta saiatzen gara zerbitzu hori eskaintzen inguruko enpresa izan bezala. Hori guztia prestakuntza iraunkorra horren harira. Pixka bat hori da eskaintzen duna Zubigunek. Jarduera zehatzagoak aipatzearren, igual Iderrek aipatuko zizkigu batzuk. Bai, vamos. Orduan, jarduerak, aipatu egun bezala, Usurbilgo Lanbide eskolan gauden kokaturik, beraz, beraien koordinazio eta elkarlanean jarduten gera, eta egiten duguna da, batez ere, formakuntza eskaini. Eskolak eskaintzen duen, araututako formakuntzarez gain, egiten duguna da formakuntza, banakako pertsonek eduki ditzaketen beharrei egokituta, eta baita ere, aipatu dugun bezala, inguruko enpresak dituzten beharrei egokituta, behar horiei erantzuna emanez, berariazko formakuntzak eta sortzen dira. Honen arira, edozein adin, edozein prestakuntza maila, beti beharran eta inguruneko jendeak eta enpresak berdutenen arabera. Azkenean, Zubigune Fundazioa hartu daiteke eskolarentzako edo erraminta bat bezala. Erramintak eskolak bere funtzio batzu ditu eta fundazioaren bitartez egiten dena da beste arlo batzuetako formakuntzak edo eta baita ere proiektuetara iristea ahal izatea. Adibidez, proiektuetaz ari gerala, proiektu desberdinak aurkezten ditugu, batzuetan aipatutako arloekin zerikusia dutenak, eta beste batzuetan beste arlo oso ezberdinekoak. Gehien bat, gizartearekin zerikusia daketenak, etorkinekin, adibidez, hitzarmen desberdinak ere baditugu, orduan, bertako deialdietan aurkezten gera, beste batzuetan proiektu europarrak izan daitezke, Migrant Staker edo beste batzuk izaten direnak, gizarte arloarekin zerikusia dutenak, eta bestetan, nazioarteko beste ikastetxe edo entitateekin harremana baditugu eta hitzarmenak, Txile izan daiteken bezala, Mexiko edo beste edozein, eta handikan ere pertsonak etortzen zaizkigu onera formakuntza bat jasotzera. Adibidez, txiletarrak etortzen zaizkigu, irakasleak, metodologi berrietan hobetzera, edo beste txiletar teknikari batzuk etorri daitezke energia berriztagarrietan, teknikoki eta, hobetzera. Orduan, tailerrak ere sortzen izan ditugu gaztetxoentzako, errealaren instalakuntzetan, gaztetxoentzako egiten dira tailerrak, eta bestalde, eskolarekin, Usurbilgo Lanbide eskolarekin elkarlanean, bitartekaritza zerbitzua eskaintzen da adibidez, edo azoka energetikoak ere egin izan du dira Gipuzkoako herrietan, Gipuzkoako Foru Aldundiari esker. Orduan beti gaude ekimen ezberdinak egiten fundazioan eta eskolaren eskutik, beti biak elkarlanean. Zubinek badu bere proiektu propioa edo bere proiektua baita ere, eta kasu honetan Zubilan da, eta hori Anderrek aurkeztuko dugu. Zubilan da beka formato egitasmo berri bat, guretzako berria dena behintzat, eta honen bitartez eskaintzen digu eskolako zenbait ikaslei lan batzuk egitea ikasten dauden heinean, alegia goizetan ikasi eta arratsaldetan lan hauek egingo lituzkete zenbait enpresentzako. Dira praktika osagarriak beraien formakuntza arautuaren barruan. Egia da Lanbide Heziketak bai dituela praktika propioak enpresan, ikasturtea bukatzen dutenean, azkenengo 3 hilabetetan enpresetara dijoaz, baina guk nahi genuen ikasle hauek formakuntzak teknikoaz gain zenbait zeharkako gaitasunak edo kompetentziak gehiago garatzea, gero lan mundura salto egiten dutenean hobeto prestatuta egon daitezen.
Orduan, zenbait lan garatzen ditugu ikasle batzukin, enpresa batzuentzarako, eta azkenean esperientzia handia jasotzen dute egunerokotasunean, ze garrantzitsua den talde lana, ze garrantzitsua den LCP-ak errespetatzea bezeroi produktuak entregatzeko garaian, eta, praktikaren amaieran, diru sari bat ematen zaie. Hasieran aipatu dut beka formatua eta oso garrantzitsua da, zeren beka formatu honi esker, amaierako diru saritxo hori jasotzeaz gain oso ondo dagoela noski, bai daudela babestuta, lana seguru propio batekin, gizarte segurantzan kotizatzen dute, eta bar. Orduan, etorkizunean, hor gelditzen den balio erantzia lortzen dute beka hauen bitartez. Gero, hurrengo pausoa izango litzake, eskolak ze produkto bezala saltzen du formakuntza, alegia alde batetik daude formakuntzak lanbide heziketa arautuaren bidetik dijoaztenak, behin sortuta dauden formakuntzak enpresei eskaintzea, baina bestalde badago beste bide bat, dala lanbideren bitartez, eta lanbidek eskaintzen ditu formakuntza zehatzago batzuk, lanean dauden langileak formatzen jarraitzeko, edo langabetuak dauden, lanbila dauden persona horiei, formakuntza bereziak nola eman lan munduan hobeto prestatuta egoteko. Eta hor daude profesionaltasun ziurtagiriak izena duten formakuntza berezi batzuk pixkat persona horiei bideratuta. Horiek dira pixkat formato estandarrak guk gehien bat garatzen ditugun formatoak. Gero hortik aurrera zer geldituko litzateke, agian euskeraren munduan ze konpromezu edo ze jarrera dauken Zubigune Fundazioak. Zubigune Fundazioa 2011an sortu zen, momentu honetan 8 lagun garela uste dut, eta 8 lagunetatik gehienak ama hizkuntza euskera dugu, beraz lanean egunerokotasunean euskera erabiltzen dugu. Hizkuntza nagusi bezala. Bai egia da, formakuntzak emateko garaian batzutan oztopoak ditugula. Euskarazko formakuntzak geroz eta gehiago egira ematen ikastarako euskaraz, eta batez ere erakunde publikoekin ditugun formakuntzetan errezagoa da. Bai Gipuzkoako Foru Aldundiarekin ditugun liderrek aipatutako formakuntzekin, eta bai tokian tokiko udaletxeekin ematen ditugun formakuntzetan, euskera geroz eta gehiago garatzen ari gara, baina egia da, adibidez, lanbideko ikastaroetan zailtasun gehiago topatzen ditugula. Zergatik, talde horietan erdaldunak dauden momentuan egokitu behar gara errealitate hortara, eta geroz eta gehiago etorkinak eta ditugunez, batez ere gainera, hemen denbora gutxi daramaten etorkinak direnean, euskera ere oztopo izaten da beraintzako, orduan hor bai dugula saiatzen gara euskeraz ematen, baina esandako mugak ditugu. Etorkizunari begira, Zubigunek ditugun konpromisuen artean, bai izango litzake bat gehiago garatzea. Euskera erabiltzen dugu egunerokotasunean, baina txostenak egiterakoan, Lan administratiboan hor bai dugula hobetzeko margena. Piskat alde hortatik, gure konpromisu personala hortik dijoa. Eta ez dakit, Ez dut uste, ez dakit, nik uste dena esan degula, mendik aurrera norbaitek galderarik edo badauka guri egiteko, lasai momentu enten egin dezake, eta bestela Zubigune Fundazioa badakizte oso bilen, oso lanbide eskolan gaudela kokaturik, orduan zelantzarik edo galderik zenezko, lasai deitu edo idatzi edo bisitatu. Hori da. Mila esker, denai. Zer gehiago aipatu dezakegu. Ez bazparetan gora emango diogu galderaren bat edo baldin badago edo. Hori da. Agian kuriosidadez aipatu dezakegu, bai sortu ginenean misioa zela inguruko enpresei eta zerbitzu ematea, baina eidarrek aipatu duen bezala gure lanaren parte bat bai bideratu dugula proiektu internazionaletarako, ez da? Gero eta gehiago ari gera hildo hortatik eta
proiektu gehiago gehiago egiten eta aurkezten da aurrera eramaten, batzutan aipatu dugun bezala, zerikusia dutenak eskolako arlo horiekin, baina bai egia esan bestetik, bai mugaz gaindiko beste proiektu batzuk eta egiten dira Akitaniarekin gertu daukagunez eta saiatzen gara bertako bazkide eta beste ikastetxeekin ekimen ezberdinak egiten, europearrak eta ere bai, eta esan dunak gizartearekin zerikusia daukan beste proiektu batzu, ikusteulako gero eta pertsona mota desberdinetako gehiago etortzizkula bai formakuntzara, bai lanera, bai behar ezberdinarekin, eta horregatik bai ditugu arlo ezberdinetako proiektuak. Eta baita ere, enpresetan ere notatu da zentroetara eta gero eta gehiago datoztila. Leheno relazioa izatezan ikastetxeetatik enpresetara ikasleak praktikak eta egin behar zituztelako, baina orain demagun ikastetxeak eta fundazioak beste zerbitzu gehigarri bat eskaintziela, dela pixka teknologiak edo beste puntu batzen aurreratua gaudenez, beraiek ere etortzen dira bai teknologia horietan ikastera eta baita ere makinaria edo gai konkretu baten inguruan formakuntza bat berri dute, beraiek etortzen dira ikastetxera edo fundaziora ikasketa diseinatzeko eskaera horrekin. Orduan, adibidez, okerez banago, Michelinek eta bar, galderen ingurun edo formakuntza berezi bat behar zuen, eta orduan, honi etorri, ikusi genuen gutxura bera ze ikastaro mota nahi zuten, hori diseinatu, elkarlanean enpresa eta irakaslearekin diseinatzen da formakuntza hori, eta gero eman egiten zari. Eta holako gero eta gehiago daude holako eskaera. Bai, neurrirako ikastaro. Bai, neurrirako ikastaro. Galderik ez dagoenez oraingoz, mila esker denoi eta laizter arte. Bai, arte.